Gaueko 10:28 2:01 galdu du Sansek Las Palmasen aurka, Kanaria Handia estadioan, eta honen bestez Jon Ansotegirenek partida bakarra irabazita jarraitzen dute bigarren mailan. Gogoratuko dugu, lehengo astean batetik Las Palmasek berdindu egin zuela Burgosen aurka, eta Sansek berriz 3 berdindu zuen baita ere Kadizen aurka, 3-1 irabazteko zorian izan zen norgehiagoka batean. Horregatik, Luis García Las Palmaseko entrenatzaileak eta Jon Ansotegi Sanseko entrenatzaileak honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Batetik, Luis Garziak Orkas izan da porterian, ATP-an, atzealdean lauko lerroa Marbinek jokatu du eskuinaldetik, Clementek ezkerraldetik, Mika Marmol eta Barzia izan dira atzealdearen erdialdean, Euskarri Bikoitza osatu dute Loiodisek eta Amatutxik, erdi puntan Ibangel izan da, gaurko protagonista nagusia, eskuinaldetik Pejino, ezkerraldetik Ale Garzia, eta goian Lukovic. Eta Sanse berriz, 4-2-1 sistemarekin ere, egoitzarana izan da ATP-an, Fraga biharko deitu du Sergio Franciscok eta ondorio zarauztarrak debuta egin du gaurkoan bigarren mailan, atzealdean lauko lerroan Dadie izan da eskuinaldetik, Agote ezkerraldetik, Kazunari eta Peru Rodríguez atzealdearen erdialdean, Karbonelek eta Gorka Gorosabalek osatu dute Euskarri Bikoitza, Mariezkurrena izan da erdi puntan, eta goian Astiazaranei jokatu du eskuinaldetik, Orobengoak ezkerraldetik eta goian puntan Gorka Karrera izan da. Beno, partida hasieratik espero zen gidoiarekin hasi da. Las Palmas dominatzen, Sanseren zelaian ia une oro, eta Sansek orain arte bigarren mailan daramatzan norgehiagoka guztietan bezala kontraerasoak baliatu nahi izan ditu arriskua sortzeko, eta egia da oso ongi irten zaiola, izan ere, esan bezala, irmo aritu dira hasieran atzealdean, Las Palmasek aukera garbi bat izan du, baina ez ditu horrek ondorio handiagoak izan, eta aldiz 15. minutuan sekulako aukera izan du Arkaitz Mariezkurrenak, hor gainetik pasadio goxo baloiari emanda Orkasi, baina baloiak langa jo du, baloia langara joan da, eta ondorioz ez da Sanseren lehen gola hor iritsi. Garrantzitsua izan da jokaldi hori, izan ere, hortik aurrera Las Palmasen nagusitasunaren nabarmenagoa izan da. Aipatu nahiko nuke Enrique Clemente, orain 4 urte, Sanse aurrekoan bigarren mailan egon zenean, Sanseko jokalaria izan zen, orduko hartan Zaragozatik utzita etorri zen Donosti aldera, eta gaurkoan benetan partida bikaina egin du. Seguraski Ibangilek eramango ditu, logikoa den moduan laudorio guztia gaur, baina Enrique Clementek egindako partidak ere aipamen berezi bat merezi du. Hor ezkerraldean kokatu du, baina erasoan erabateko presentzia izan du, baloia gidatzerako garaian sekulako elegantzia eta segurtasuna erakutsi ditu, eta hor Luis Garziak jokalari oso baliagarri badauka, bigarren mailarako, eta zergatik ez gora lehen mailara ere igotzeko. Las Palmasek urtero bezala hautagaietako bat izan behar baitu lehen mailara igotzerako borroka horretan, ezta? Beno, minutuak aurrera joan dira, esan bezala Las Palmasen nagusitasuna are handiagoa zen, baina Sanse atzealdean nolabait eusten ari zen, erasoan baloia izaten saiatu dira, baina 39. minutuan Pejinok sekulako jokaldi egin du, Agotek ez du harrapatzerik izan, eta Ibangilek area barruan bikain gainditu du egoitzarana, eta ondorioz Las Palmasen lehen gola iritsi da 39 minututan. Iraundu Sansek, utzi dio Sansek Eusnako markagailu horri, baina hortikan aurrera Las Palmasen nagusitasuna nabarmena izan da, eta bigarren mailan badakigu zer gertatzen den, atxeden aldira emaitza horrekin iritsi dira, eta bigarren mailan
jakina da zer gertatzen den, akats batek ondorio handiak izan ditzake, eta Sansek 48. minutuan, baloi irteeran, sekulako akatsa egin du, akats nabarmena gainera, eta Ale Garziak baloia hartu, Iban Gili eman, eta Iban Gilek iadareaz kanpotik kolpe bikaina eman diola baloiari, lehorra, eta egoitzarana bikain gainditu horre, egia esan artezain Zarauztarrak ez du ezer handirik egiterik izan, eta, hortxe esan daiteke partida amaitua zela zirudiela, Las Palmasek jada Sanseri utzi dio baloia, 56. minutuan aldaketa hirukoitza egin du, Carbonel Astiazaran eta Gorka Gorosabel kendu ditu, Carbonel gaurkoan gutxi ikusi dugu, egia da Sansek ez duela aukera handirik izan, Las Palmasen nagusitasunaren ondorioz, zelai erdian eta baloia izateko eta baloia ongi zirkulatzeko, eta Toni Carbonelek baloia ez duen talde batean gaizki pasa hoi du, eta gaurkoan ez du presentzia handirik izan. Astiazaranek jokaldi batzuk izan ditu, baina lehengo astekoaren urrik ere ez du eman gaurkoan Sanseko jokalariak, eta Gorka Gorosabel berriz, Carbonel bezala, ez nik uste oso gainditua sentitu dela izan dela hor zelai erdi horretan, eta gaurkoan handi xamar geratu zaie bai Carboneli eta bai Gorka Gorosabeli Euskarri bikoitz hori, eta euren ordez Oxien, Mikel Rodríguez eta Lebar Bier atera dira, Oxien jokalari erasokorra, Rodríguez eta Lebar Bier zelai erdiko barnekaldeko jokalariak, naiz eta Mikel Rodríguezek erdipuntan ere joka dezakeen, baina hemen aldaketa pur bat egon da, intentsitatea beste bat izan da, Sanseren aldetik, egia da Las Palmasek apur bat erritmoa ere jaitsi duela, partidaren erritmoa, azkenean, oso erasokor ari ziren jokatzen Kanariarrak, kontraerasoan ateraz, baloia bizi mugituz, eta hor behintzat Sansek izan du ez, baloia mugitu eta apur bat jokoan sartzeko aukera, Oxienek esate baterako alde batetik eta bestetik saiakerak egin ditu, Mikel Rodríguezek ere presentzia handia izan du ez bakarrik zelai erdia, baizik eta gero defentsan, eta Lebar Bierrek ere, beraz, hiru aldaketek funtzionatu dutela esan daiteke, pena izan da noski, ordurako jada 2 eta huts zioa zela, eta orduan zaila dela, markagailuari buelta ematea, baina Sanse apur bat partidaren kontrola edukitzen hasi da, Unai Xagote ere aipatu behar dute, esango nuke partidaz partida hobetzen ari dela, mailan batez ere ez, bigarren maila honetan konfiantza gehiago hartzen, eta geroz eta erasokorrago, atzealdean ere ongi erne ikusten ari gara, eta gaurkoan naiz eta lehen golean, apur bat ies egin dioten, hala ere oso fin ibili da gaurkoan ere Unai Xagote zizurkildarra. Eta 74. minutuan Pejino kendu du, Jonathan Biera sartu, Pejinok goleko pase eman du, horrez gain eskuinalde horretatik ikeragarria egin du, batez ere bere alderetik jokatu du Las Palmasek, eta merezitako aldaketa eta merezitako txaloak jaso ditu Kanaria handia estadioko publikoaren aldetik, eta Jonathan Bierak berriz, Las Palmasi oreka eman dio ez, esperientzia handiko jokalaria da, eta badakigu Las Palmasen zenolako izena duen ez, Jonathan Bierak, eta, Sanse saiatzen zen, aukera garbirik sortu gabe, Oxienekin, Orobengoarekin, Mari Ezkurrenak gaurkoan aukera horretaz gain, ez du jokoan sartzeko aukera handirik ere izan, baina bere kalitatea erakutsi du hala ere. Eta 70. minutuan Iban Gil goleatzailea eta Lukovic kendu ditu, Fuster eta Cardona, hala ere aldaketa erasokorrak, nik uste naiz eta Sanseri baloia utzi eta erritmoa apur bat martxa bat gehiago jaitsi duen Las Palmasek jokoari dagokionez, hala ere erasoan jarraitu nahi zuela, bazekien Luis Garziak seguraski Sansek aurrera pauso hori ezinbestean eman beharra zeukan, eta horregatik gero atzealdean kontraerasoetan eta zuloak egon zitezken, eta hor jokalariak fresko sartzearekin
ziur arriskua sortuko zuten, eta alaxe izan da, Marc Cardonak aukera oso garbi bat izan du, ez du asmatu, baina bai, Las Palmasi aldaketa horiek ere funtzionatu diote, ez? Iban Gilek bi gol egin ditu, Lukovicek presentzia gutxiago izan du behar bada, erdikalde horretatik Las Palmasek ez duelako jokatu, baina orokorrean bi aurrelarien oso partida ona, eta Fuster eta Cardonak ere, kontraeraso batzuk harrapatu dituzte, baina arrakastarik gabe. 76. minutuan Agotek kendu du eta Jon Balda sartu, esan dugu Agotek gaurkoan ere lan neka ezin egin du, hor erasoan askotan ikusi dugu, atzealdean ere, defenditzeko garaian, pixanaka goraka doan jokalaria, zalantzari gabe, eta Jon Balda, anoetarra, siera batean titular izan beharko lukeena, baina, hor min hartu zuen, eta oraindik ere behar badan soteik ez du partida guztia jokatzeko prest ikusten, gaurkoan 14 minutu izan ditu, eta bere aldetik ere etorri da ez apur bat partidaren aldaketa, eta 82. minutuan Mari Eskurena kendu eta Dani Diaz sartu. Mari Eskurena gaurkoan ere puntaren atzean, hortxe ikusi dugu, baloia hartzen, baloia asko borrokatzen, naiz eta ez jokalari oso altua izan, indar handia duena da, eta fisikoki oso indarsua, Arkaitz Mari Eskurena, eta bere ordez Dani Diaz irten da, hor ezkerralde horretatik etzaizkio jokaldia gaurkoan atera, Las Palmas oso sendo zen atzealdean, eta Dani Diaz gaurkoan ere ez du eguna izan. 85. minutuan Loioda kendu eta Iñaki González atera du, Loioda sekulako errepasoa eman die, zela erdi horretan bai Gorka Gorosabeli eta bai Toni Carbonelli gaurkoan, esperientzia erakutsi du, nabarmen gainera, eta Iñaki Gonzálezek 5 minutu izan ditu, eta bete duela ez dakit esan daiteken, baina bai maitzari behintzate utzi diote. Marbinek ere min hartu du, dorioz Suarez atera du, Marbinek hori ez, erasoan jokalari oso erasokorra da, baina gero atzealdean kosta egin zaio, eta hor orobengoak ere izan ditu, lehen zatian eta aukera batzuk, baina ez du asmatu Oiartzuarrak ere. Eta 80. minutuan kornerra izan da, jada Sanse askoz ere nagusiago zen, eta Clementek bere atean sartu du, oraindik ere 7 minutu geratzen ziren, epaileak horixe luzatu baitu, baina Jogosienek pare bat aukera izan ditu, ez dute asmatu, ez dute zehaztasuna izan Sansekoek, eta ondorioz 2-1 amaitu da, honen bestez, une honetan batetik Las Palmas 6. da, playoff postuak markatzen dituen postu horretan, 8 punturekin, Sanse berriz 14. 5 punturekin ala ere oraindik gainontzeko guztiek jokatu egin behar dute, baina jaitsiera postuak 4 puntura dituzte, beraz aste honetan ez dira jaitsiera postuetan izango Jonan Soteiren jokalariak. Beraz, gogoratu, Las Palmasek 2, Sansek 1, 2. mailako 5. jardunaldiko norgehiagoka.